hau sistema metriko dezima sartu aurretik, hor zirean libreka. Baina, karo, ezetan ez egoan pisurik, ezetan neurriak egozan. Neurriak ziren anegea, anegerdi, da zelemina, horri ziren jajatxo batzuk, hori gariz betetzen ziren, gero rasantia pasatzen jakon, da holan neurtute ben, etzeetan garie. Baina gero errotaro baten zanean, hori gari hori, edo harto hori, pixetu egitezan. Da non pixetzezan, pixu handi bat ziren balantzea langoak. Karo, hor, ipintzezan saku bat, leku balantzearen beso baten, da bestean pixuak. Hor egotezan, errotarik egitu esan, trampatxoak hor esaten da duen lez. Ni errotari jobean naz, esaten duen lez, hor egiten ziren.